gu berez talde nahiko gaztie gara. Orduen, hasi berriz egin ginen hori da berkenetan senior ligan, eta laguntze behizien bestik horrenik uste gendu bonizkela, esperientzia falta eta gure atkien orduen, pizkat, helburu aurrek urteraino esan, pizkat, buketi egu talde moduen, senior moduen, edo azkenien kategoria hau beste jolasteko era bat da, harinago da, eta bai, jente berriz egin gendu, orden pizkazan, helburu esan taldi eiki, eta bueno, alik eta hobetu eiki, baina ikusi hori urten taldien eko ondo dagoela, ulertzen garela, eta nahiko ondo goiezela danok batera, eta orduan zagu, bueno, beste pausu bat emateko presti ikusten gara, eta ia gore egin. Bai, oinarteko partidok eta ikusiten, nahiko posik eta gogotsu gabiz, ikustugu helburu etortzen gabizela, eta bideo jarraitute, ascenso fasien sartute, igoteko aukerak badiko bezala. Guk uste dugu nahiko garrantzitsu dela, batez be hori, esan dugu moduen ez dalako kirol bat nahiko irekize edo nahiko ezagune dela bai gaztien aurrien zein helduen aurrien, eta hori, erreferentik izeti eta eredu bat izeti azkenean nahiko importantia da, atzetik datozenak animau aldizeteko eta etorkizunien ekipuek lortu alizeteko.